Lanbide batzuk izendatzeko modan jarri dira siglak eta akronimoak, bai. Adibidez, CEO, Chief Executive Officer. Eta gaur gurekin kozinatzera Arri Zuazo etorri da, bai. Eta bera, CPT da. Baldakizue zer dan CPT. Chico para todo. Bueno, Arri, ongi etorri jauna. Ez alda hala. Bai, CPT naiz. CPT zea, ez da? Tokatzen dana. Tokatzen dana, danai emate jo gorduan, ez da? Bueno, eta zu gaur txirrindan etorri zea, ez da? Hori da, bai, behar dan bezala, txirrindan. Behar dan bezala, ondo esan da. Bueno, bea, txita enpresan bai ibiltzen da, horre bai CPT zea, ez da? Bai. CPT, eta zukalden zemuz moldatzen zea? Moldatzen naiz, bai. Moldatzen naiz? Pixkak, bai, moldatzen naiz. Bueno, ba, saio ikiarri jatorrikoa, nire bizileta moldatzen naiz, bea zukaldean bai, adi lagunak. Bueno, lagunak, hementxe gaude, Arri eta Bilok, bueno, lau bider lau bat aiz, ez da? Todo terrenua esela, bi bider bi, esango beno. Bi bider bi, ez da? Bi eta iru. Bi eta iru, hoi da, batzukan... Triziklok erabiltzen duzu, ez da? Bueno, Arri, zu txita enpresan lanian ibiltzen zea, ez da? Zer da zehazki txita? Txita, hasiera baten, hori 2006an sortutako enpresa bada, eta txita izenak txirrinda taksitik handator. Berez, hasierako zerbitzua, hemen Donostin, zan eskaintzia, bertako jendia irakanpotarrei, bizitaxi zerbitzua, irila eta bizitatzeko beste modu batean. Eta guain, gauza askoz gehiago, iteituzu aholkularitzak, eta aholkularitza, institutuetan ikasleentzako biziketa modu seguruan ibiltzeko ikastaroak emateitu aurrea, aholkularitza zerbitzua, azken milako banaketak, eta bueno, azkenengo zerbitzua edo eskaintzen egin duena, oain dela, abenduan 12an, justo zazki, iriki genuen horre Mundaizkaleko 12. zenbakian, Donostian, showrooma edo erakusketa leku bat, kargo baik eta triziklo mota desberdinekin. Ze ona, oso interesgarria, oso beharrezkoa, eta zukaldean zemuz moldatzea aiz? Bueno, moldatzea, bai. Adi lagunak, ehundoko hegalak prestatuko ditugu oilaskoanak, konpota batekin, eta patata batzuk ondo aberaztuta. Adi lagunak, saio bikaina datorretan. Bueno, lagunak eta Arri, garatuko izuet pausuz, nondik noa ebiliko gehan, errezeta goiteko garaia, bale? Esan duen bezala, egalak ingoitugu, ikusiko zu, egalak ingoitut moztu, eta rejillatxo batean jarri labian, erretzen, gatzakin bakarrikan. Hori bai, gero, beikontzira eroitzen dian koipetsuak eta bar, aberaztuko ditugu. Baina nola aberaztuko ditugu? Baratzuria gorrituko deu piperminakin sartaian, eta beste ontzi batian, hemen dakat, ospina eta salda konzentratua. Jarriko eta ospina murrizten danean salda konzentratua botako jot, eta gero ingo deu, baratzuria pipermina oliotan goxatzen dakauna, naztuko deu ospina eta salda konzentratuakin, eta hori, gero, alitan gainea botako deu, dena ondoen badurnatu, eta listo engo dia plateraratzeko, bale? Baina lagungarri bi gauza ingoizkio, hemen dazka udariak eta zagarrak, zurituko ditugu, moztu, azukre pixka gainetik bota eta gurina, eta labian erreko ditugu. Labian erreta dodenean, ingoitugu atea, birrindu gurin pixka gehiokin, krematu, eta alitan onduan lagungarri konpota pixkat, eta hoi gutxi balit, esan duen bezala, patata aberaztu batzuk. Patata hori ingo juna da zuritu, laukitxotan moztu, eta ondo goxatu oliotan. Behin, prejituta daudenean, ingoitugu zukatu, eta sartai baten ingo dugu baratzuria erre, perretxikuekin, bertara botako dugu piperra utza, oregano pixkat, patata gainea, dena salteatu, eta hoi asko nondon jarri ere bai, ados? Bikain. Bueno, eta hau esan da lanian jarri berri geha. Alde batetikan, betu. Zer egin azten ez. Ni patata zuritu, laukitxotanin, eta goxatu ingo zu patata, eta ni frutua? Venga. Hartu zuk patatak,
eta nik fruituak. Eta ingoitugu ondo zuritu, eta hori lauki txikitan, eta hori ingoitutena da ontzi baten jarri, esan duen bezala azukre eta gurinakin, labea sartzeko. Bueno, txiko pato da ikusi zuen, ez da bakeldikan egoten, Honek, barruan daga energia, Ondo aiaiz. Bueno, Harri, kontatu iguk, txita, esan dezun bezala gaur, egun gauza asko dituzue, baino 2006ko maiatzan, hasi zen enpresa, hori, Donostin bizitaxi zerbitzua eskaintzeko, irila beste modu desberdin emateko ikusteko, bizitatzeko aukera. Eta horren, digamos, negozioa edo zan, gidariak autonomotzean, eta behaiekin bat taxi moduan, jendea joten zena, ordaintzen zuten bidaia, eta listo. Eta orduan, txitantzako, enpresantzako diru sarrerak zetuzten, erabiltzen genuen triziklo horiek euskarri moduan, publizidade euskarri moduan. Garai hartan etzeon sare sozialak eta holakok, igual egon gotzian, baina etzean oso erabiliak. Eta, enpresek eta aurrekontu gehiago zekaten, holako euskarritan diru gehiago gastatzeko. Ikusi genuen azkarroi geratu intzana. Zapuztu intzala, edo? 2008 ja, aurrekontu kakasko jetxizian, eta ere baita ikusi genuen, gure euskaldun izaragatik edo, bertako jendia etzala triziklotan hilo. Etza animatzen, ez da? Eta nire nikoi komertzial moduan erabiltzen duten arma etzela, trizikloen publizidadei saltzeko, esaten dira, etorri, jarri trizikloen xebitea eta ikusiko dutzen jendek behatzen dizun kaletikan. Eta hori, arma moduko bat, txiste moduko bat, ikusteko zema jende doze begira da, ekartzen ditun triziklo handi horrek. Ze ona. Eta zu hasieratik zaude orduan? Ez. Zenek sortu zuen enpresa? Zentzuk nartian hasi zan hau? Katalan bat eta donostiar batek sortu zuten enpresa, hori 2006an, eta ni enpresan sartu nintzen txitan 2013an, uste. Bat soziotako bat ju nintzen, eta ni sartu nintzen hasiera baten komertzial modun. Baina, gero, azkenen enpresa txikilla da. Gauza desberdinak emardia. Bertan lanian. Aldatzen juten da, udan 15 izaten geha, baina urtean zehar normalen 10-12 lake egoten geha. Gehienak banatzen, ultima milako banaketa hori iten, ze hori, guk azkenen gure sektora... Taxi bezala, baina gero hasi zinaten bainatzaile bezala, ez da? De hecho, taxien asuntoa... Bota horiek bera organikoa, eta nik aguretatik pasako izut, ja laukitxotan mosteko. Taxien asuntoa ibukatu nintzen, ja udan 3 urte guaz, ja geldituta horrekin, ze... Komitan asuntoa, eta... Pena, zeatikan polita, ez da? Gainera biziletan huelta bat eman, herria ezagutu, aurrian dakin batekin ibili, galderak iteko gainera. Eta orduan hori bertan bera gaduzan, eta gaur egun gehiago dutezate, errepartok iten eba, ez da? Errepartoa gaur egun eguneroko lama da, azkenen horre ditzen dena hori ultima mila, egiten dugu Donostiko Alezarra zentro eta groseko zonaletan, horre biltzen gara triziklo handi batzukin, diala horre kaja matze moduko batzuk, eta horiekin iten da, banaketa jasangarria. Hori da, azkenen gure helburua da, kaleko lekua, espazioa, bogatua da, eta pertsonen dako izatea ez furgoneta eta olako ibilgailu erregai fosilak erabiltzen dituztena, baizik eta nahiago dugu, gure kasuan, bizikletak izatea eta elektrikoak kasu ondan. Ze gauza banatze dituzuen, zer da gehien moitzen dezuen alde bat? Hau laukitxotan bota, ez nik hemen olio botakoet, eta bertan prezitzen jarriko ditugu. Bai, laukitxo txikila, moldatu zuna dezun bezala. Ze banaketan mota, ze ibiltzezate gehiago, jatetxekin jan ariketan moitzen? Edo, ez, osea, orduan eribiltzezate... adibidez, ez dakit, zer eskari eramatek? Komertzio eta partikular eta gehien bat iten dugu lana, logistika enpresa handintzako, guk lokal badakago horre egilan bertan, eta etortzen dira egunero, ditzen da, rotura de karga horre ditzen da, eta etortzen dira, paketek uzten dute, eta gu dakagu sistema bat, pixkat berezia, paketek eta banatzeko. Nola paketeri enpresa logistika desberdinekin lan egiten dugun, izaten da, gauza bat, behaiek ez dutela nahi ematen informazio dana. Eta orduan, ez da existitzen aplikazio bat edo egiten duna, ruta optimak edo, banaketa ruta optimoek ez dago. Eta orduan, dakaguna lurren margotuta Donostiako zonalde desberdineko mapak, egiten duguna da, bertan kolokatu paketero desberdinen paketiak. Eta gero, banatzaileek egite dutena da, hartu, kale bakoitza, zonalde bakoitza, eta behaiek bertan bakiten nola imardan trizikloan kargatzea. Zue egiten dezue, bitarteko lan bat, batzuk zue pakete ditzen zaizue eta zue banatu dituzue. Eta
bisiletan izan da, txirrinda baten izan da, zer nolako paketzen moititu zuen? Ni pentsatzen dut, nahiko txikik, edo kaxak ikusten dira nahiko handiak diala, nik ikusten dut hemen Donostin hueltaka. Hoi da, bai, daneti da, egila da, guk ikusten dugu zerbitzua dela, existitzen den problematik antzako, soluzioan zati bat, egila da, frigorifiko bat adibidez, ez dala sartzen gure triziklotan, baina bai, labe txikik, mikroondasak eta olako gotzak sartzen dira, eta bueno, elektromistukoak eta dana eramatitu zu ordu. Tokatzen dana. Esan dezuna, bai, olako frigorifiko puzka batez, baina gainuntzeko ia dana, bai. Bai, hoi da. Ona, vale. Eta, esan dezu, biltze zatela, con 1000 de oro, nola esan dezu? Última milla, Última milla. Azkeneko milla, edo azkeneko trizikloiek ez dituzte kilometro asko iten, ez da gure helburua da. Alik eta, bai, Kalle Mayorren Donostin, hor paketeri, portale edo dendak gehienetan, logistika enpresa desberdinen, pakete desberdinak entregatzea. Alik eta gehien leku berdinen, hobeto. Ez dira kilometro keiteko trasteak, ez dira horiek. Ez dira azkar juten, ez da ez derrez. Zenbat jende dago, zenbat bizikleta o triziklo horietako dazkazuen bueltaka? Normalen, egunero izaten dira, 6 bat banatzaile hori izaten dira banaketa zerbitzu hori eskaintzen, eta kalen zerbitzua ikusgarriena hau da, ze horre goten dira kalen bueltak ematen triziklo hendik, eta hori, 6 bat hola izaten dira. 6 bat hola izaten dira, Eta, gero, esan dezu, hoi baino askoz gauza gehiago dela txita, eta horrez gain, gero egite dezulari eskoleta jun, gaztei eakutzi eta esan nola txukun eta ondo ibili behar daen biziletan. Nola egiten dituzu historia hauek? Zer erakusten duzu eze aski? Historia hauek izaten dira, gehien bat hor, udaletxeek eta kontratatzen diguten zerbitzuak izaten dira, eta lortu nahi duguna da, edo gure helburua da, hori esan duguna, mugikortasun jasangarri bat izatea, eta hori, nera beak azten dira, TBH bat, 2 hor urte, 12, 13 urteetan, ja beraiak autonomia gehiago izaten nahi dira, hori, betxeko telefonoa kate, etxeko giltza azkate, eta nahi duguna da, beraien mugikortasunerako bizikleta izatea, beraien aukera. Leku askotan, egia da emate ditugula ikastaroak eta horrela, eta ikusten da, 12 urterekin ikasle eta ez gutxik, ez dakitela, haindikan, bizikletan ibiltzen da. Hori guretzako pixka prekupantea da. Nola posible... Zarautzen nahiko aurreatu da, guaz, nik usten dut. Zarautzen beste arazo, beste problematika badago. Zarautzen ez da ezer sustatu behar, jende gehiena bizikletan ibiltzen da, zarautzen imarana edukatu, nola ibili... Nola ondo ibili, nola ondo ibili, errespetu jokatu. Kabalillo egiten, da azeratik anatea, eta bestea, eta bai... Bizikletak ere bere lekua bak atea. Ados. Baina zarautzen txikitatik anbentzat ikastea bizikletan ibiltzen, da igeriten. Itxaso ondila da gau parian, da... Hemen Donosti bezala. Eta egia esan, eharra da, eta jendiak asko esatit, Adibidez hemen gurekin nik udaran grabatzen ditun Zukal Herrianeko saioak Getarin eta bai tare izeta ondoen grabatu ditugu, eta bertako jendeak esatezun Bilbotarrak eta tortzi zirenak eta zenba jende ikustea eskola juten bizileta umian eta gira esan, nire semia egunero biziletan jutea eskola. Eta berdin du, eurillain, txingorrain, beruain, beti xira hundi badakaure bai, dala ia, hola, basuretako poltza bolta manda bezala, eta horrekin jutezea, etxe ondo, bizileta onduan laga, eta ikiarri hona da. Ikiarri hona, eta kio esan desuna, autonomia hartzen dutela, behaiek montzeko, gero asti da lola futbol zelaiak grebaian autopista onduan arratzan entrenatzea eta biziletan juten dira. Osasuntxua, baina zu esan desuna, egia esan, mania, baina pixkat amorrara ziten nahi, zatik antakau, bidegorrila dazkau, eta bidegorri dazkaun lekuan, batzutan umiak biziletan errepidetik antagatxatu. Mikatxiz lamar, arriskutsua da aldi berian, bai, ez da? Ezin behar da hori ondo, ez da? Hori da ikusten duguna da, gurasoen atletiko bai, esate dute, ze ikastoro hauek, manatzen dira 3 zati desberdinen, ez da? Bata teorikoa, ikasle gutxien gustatzen zaiena, ze gelan egoten dira, ez dut zehose gehiago inbaraten ben, o? Venga, hoi egonea bota, goengoz, ja martxantzekau, hoi prajitzen jarriko izkiu. Gauen emango ja batzu bat zuritzeko eta jugatu. Gutxi gustatzen zaiena, zera, teoriako saio ez, nahi dutena da, bani bezala, ezin biak geldik egon, eta kanpoa ju nahi dut eta biziketan ibili. Baina, teoria ikusten dugu, beharrezkoa, ze horre ematen dian gauza batzut, ze eskubide eta ze bete behar dazkazuen bizikletan joaten genean. Azkenen denok ega pertsonak, denok ibili dezakegu bai oinez, korrika, bizikletan, moton, okotxen. Txakurra daude, aitona mona daude, jende heldua daude. Errespetua bihar da. Eta orduan, bigarren zatia izaten da horre normalen eskolako pation,
zirkuitu batzu montatzen ditugu, eta horre ariketa batzuk egiten dira, ekilibriok, oreka, eta ikusteko nola dakaten ikasliak, eta gero gu monitore modun ikusten dugu, zein edakan abilizia minimo bat kalea ateatzeko. Zegu kalea ateatzen gehanen, ezkea bideo gorretikan soilik ibiltzen, baizik eta karreteran ere sartzen geha. Nahi duguna da, Karne txiki bat ateabeko genuen, karne txiki bat ateabeko genuen. Ba, espero dut ez. Espero dut ez. Espero dut ez, hasiko ja bestela segurokin, da asunto ekutinez, azkenen diruak ordaintzea. Baina, bendat, idea batzu bai euki, eta zu esan desun bezala errespetatu bestiai, ba, zu errespetatu izateko. Azkenen dena pertsona geha, eta bai biziketan okorrika, oza, imarana, kaleko inguru gino ekosistema hortan, ba, errespetu zibili. Ona, Harri. Bueno, hemen, itzen diu zerbait, nik sagarrak eta udarek hemen garbituta ontzira gota ditut, azukre pixka botako jet gainetikan, gurinare bai jarriko deu, eta hauek labea dijoaz. Eta patatake bai, garbi eta txukun, dazkau kudeatuta. Ondo. Lehen biziko urratza eman deunez, ingo deuna da hauek laben sartu, hemen gurinare puskatu duketola, behitu nahiko biuna linbakat, hola pusketa batzu jarriko ditut, gurinanak, horrela xe, eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, bale? Eta jungo geha, izaskun arruek kulturgunea, eta segituan gaude hueltan. Han, ikusuko zu zer raba berezia prestatu duen. Hau, labea dijoa. Guantxe arte. Kaixo Joseba, eguerdion, ongi etorri Gasteizko Antzoki Tabernara, Gasteizko Alde Zaharrean gaude, Zapatari kalean, eta aurkeztuko dizuet gure taberna. Proiektua duela oso gutxi hasi zen, duela hilabete batzuk, arrea oso ona eduki du Gasteizen, ze Gasteizen behar genuen olako taberna euskalduna, eta beno, Antzoki Taberna dago Izaskun Arrue kulturgunearen barruan. Izaskun Arrue izan zen lehenengo andereñoa Araban, frankismoaren garaian, eta berari omenduz egin zaio zentro honi. Hau azkenean, Euskararen etzea da Gasteizen, beraz, Euskararekiko arnasgune bat da, horregatik gure bezero nagusiak Euskaldunak dira, egia da baita Euskaldunak ez direnak etortzen direla, baina niri asko, sorpresa asko eman zidan, jakiteak azkenean nire bezeroen 90 baino gehiago Euskaraz egitea niri. Eta hori Gasteizen ikustea nahiko pozgarria eta sorpresa bat izan zen, baina oso sorpresa ona. Hemen daukagun eskaintza gastronomikoa, Euskal Herriko produktuak dira, adibidez piparrak, txipiri kroketak eta abar ematen ditugu, baina baita lan egiten dugu inguruko ekoizleekin. Adibidez, ardoa, txakolina edo sagardoa Arabakoa da. Taberna bai baduka bere ordutegi independentea, baina lotura zuzena dauka kulturgunearekin, eta beraz, jendea etortzen denean kontzertu bat ikustera, bertso saio bat edo beste zeo zer, tabernara pasa daiteke eta pote bat hartu lasai edo kontzertura eraman. Ekintza guztien azalpena daukazue haien web horrian, iaka.eus, eta denetarik egiten da, adibidez bertso saioak, aurkezpenak, kontzertuak, pixka denetarik. Oseak animatzen zaituztet ikustera eta honetortzera. Gure proiektua azaldu dizuet, horrengo ratio batzuk prestatzera eta ikustera nola egiten ditugun. Orain ikusiko duzuena da gure razio famatu baten prestaketa. Horren egingo ditugu oiasko rabak eta horretarako oiaskoa bastoitzoetan edo Juliana mozten dugu. Sojan beratzen ditugu 2 egunez. Pasaden udan, Biasteri edo Laguardiako igerelekuak hartu genituen, kide bat eta biok, Andoni deitzen dena. Eta beno, Andonik Mirandan ikasi zuen errezeta hau, eta hartik hartu genuen, pixkat moldatu genuen, eta famazko hartu zuenez, jarraitzen dugu egiten hemen. 2 egun eta gero, ikusezakezue dagoen diferentzia, kolorea indartsuagoa daukate, eta horren pankotik pasatuko dugu eta frigituko dugu. Gure karta pentsatuta dago, pikoteo moduko bat egiteko razioak dira danak, izan ere taberna ez da oso handia, eta beraz ezin ditugu plater oso elaboratuak eman jendeari, horregatik pentsatu duguna dira dana mokadu txikiak, eskuekin hartzeko eta lagunekin partekatzeko. Kartan Euskal Herriko produktuak ditugu, ez da Euskal Herrikoa, baina humusa daukagu, Jaenetik hartu duguna, morrokoko deitzen da, eta da errezeta bat ezagertze hartzegoena, eta hemen hartu dugu erreferentziaz jendeari emateko. Koktalaritza nahiko gustatzen zait, eta Gasteizen
baditugu koktelak hartzeko taberna batzuk, baina hemen desberdindu nahi izan gara mangozko negroni bat egitean. Gure mangozko negronia egiten dugu hatxa bermutarekin, dela Amurriokoa, hemengoa, kilometro zerokoa, mangozko bermuta, kanparia eta tankerai ginebra. Eta gure oilaskorrabak pixkat bustitzeko saltzan egin dugu ziape eta ezti saltza bat. Hemen ditugu gure oilaskorrabak, espero zuen gustukoa izatea, eta hemen itxaroten zaituztegu Izaskun Arrue kulturgunean eta Antzoki tabernan. Eskerrik asko! Hau pasier, eta gora raba berezi horiek, Ai, ama, oilaskuan rabak, esan dizue bereziak izango ziala, eta ala izan dia, 6 txura, eta dastatzeko irrikitan. Ea, pasaberko gaitu gortikan egun baten dastatzea, Usaina falta zain. Usaina falta zain, bueno, gu sortuko jagoain hemen usaina. Bueno, jarraitu berde gurian, patata martxan daude, hemen frutuak daude labian gurin eta azukre pixkatekin, inbiar deuna da, behitu, ingoitutena da, oilaskoiek pixkat garbitu, bueno, garbitu ez, zatitu, eta bertan jarri, laberatu, eta hola koipe guztia bertan jungo dira, baina hola kurruskari geldituko dira buelta guztian. Vale? Gero bain goitugula, bertara bota, beiko salda guztikin naztu, eta salda hortan, esan dio zuten bezala, batzu ja, piperminakin, ospina, salda murriztukin, dana naztuko deu, eta gero hor barruan bai, ja ondo aberaztuko ditugu gure alitak. Eta bestaldein berduna betu, horreako batzu ja bihardet, eta horreako ere bai. Zukaldia zu lagundu, hemen dikan, atea bertako lau ale, eta honentzako beste lau ale, baratzuri, bale? Lau. Lau eta lau sortzi, bale? Zurituta eta txikituta, bale? Venga, hoi zure kontu, honei bi buelta emango izkilot, eta jarraitu berdeu hemen txita proiektua investigatzen, haber zertan ibiltzen zaten. Badakiz oso proiektu polita dakazuela, beste herritan, ez Donostin, bertako merkatua, bertako dendak sustatzeko zuen garraioen bitartez, ezta? Hori da. Bizileta bitartez, adidez. Goi, komentatzeko, urte desente guaze bai, gaur egun momentu honetan Zumarragan egiten aia zerbitzuei, zerbitzu hauek azkenen udaletxek eta erabakitze dute aurrera eramatia, eta lortu nahi dana da, esan duguna, ez? Lehena komentatutakoa gure mugikortasun jasangarrin barrun, bizikleta da aukera egokia gutzako, eta Zumarragan kasu hortan, oantxe bertan aurrera ematen nahi gana da, udaletxeakin batean, nahi duguna da, bertako bai azokako postuk eta Zumarragako saltokiek, hoien jendia area jutea erostea. Ez, olako plataforma onditan eta online moduko eta iten dugun, jende enak iten dugun modun, hori horren kontrain, eta aparte ematea zerbitzu bat jasangarria etxez-etxeko banaketa eskaintzen. Jasangarria guretzako eta gure dendak bizili mantentzeko, ez da? Azkenian danak... Azkenen kale gehatzen nahi dira ilunetan. Ilunetan. Eta frankiziak irikitzen, da gauza raruak, eta bertakoak geho... Bertakoa ez errez. Bai, dudik gabe. Eta, hau, orduan, Zumarra nahi zate, eta herri gehiotan nahi dezue jarri martxan, ideia da aldezuen herri guztietan jartzia, edo... Gute desente guaze hau iten, Hernani neon ginean, Errenteri neon ginean, Ibarra neon ginean, Azpeitin ez ginean neon, baina trizikloak beraia izaldu genien, Azpeitin oso ondo funtzionatze du. Leku mordota izate iristen, ez da? Leku batzutan, egia da, udalerrei desberdinetan, desberdin funtzionatzen dula, leku batzutan oso ondo, beste batzutan ez hain ondo, edo baina kostillo da, hori, eta denboa gutxi goaz, eta hastia importantena, probatzia, hori da, Zumarragan iten duguna da proba pilotu bat, zean hasi ginen, iraila bukaeran urria hasieran hasi ginen, abenduko 31an eten bat ingenun, eta udaletxek abakizun berriro martxan jartzia, eta bain martxan gabiltza, hori, zerbitzua 3 egunetan ematen dugu gaztian, eta jendia ematen aukera, askotan egia da gehien bat jende helduak eta eskatzen dula, baina honekin inen da, lortu bai, Zumarra, Donosti bezala, dauzka alde lauak, eta alde ospitaletako zatio eta hori aldapan dira. Eta hor du, jendia dakana mugikortasun edo mobilidade arazoa dauzkana, aukera ematen zaio, erosketa etxea ematea. Eta horrela bai, konprain da ero, herrin geratu, zeo zartu, eta herriko bizitza hori... Sustatu eta indarra eman, eta bai izan dezun bezala, herri batutan gehiago funtzionatzen una bestetan baino, askotan izan laik ere bai, segun ze maldatxua dan herria, ez da berdina, zaut baten jarri martxan, edo aian, edo getaian dan aldapan dagoela, ez da?
Ez da berdina, hoi, azkenen... Eskuzak dira, eskuzak dira. Ez dugu ikusten guk hoi zerbitzua funtzionatu bai edo ez, horren arabera ez dugu ikusten dela. Gehiago da, jendiak kultura badaka, hoi kalea jun, erosketa egin, eta esaten du, bueno, nik emangoen neria asko batzutan ez dira fiatzen. Igual, erosketa ditute, ikeme ban ameter, olako gauzak. Bai, soberan dakana sartuko eta arraiare bai zea zarrena, eta nik ikusi nahet, eta... Hori, azokako lekutan, jenia guten da, eta produktua ikusi nahi du, eta ikutu, usain du, eta produktoriak inizein, eta... Hor, da kulturalak, eta gauza hori legezu, eta gero, etxea eramateko eskatu. Claro, area jun, otro, eta gero pixu asko kinezek, hori potea jun, da eskatu eramateko. Hori da, eskatu eramateko, eta eramango izu, azkenen, hola, supermerkatu eta kate handi gabekola, zerbitzu hori, etxeko banaketa hori, behai egite dute, furronetekin, da holakokin, baina, esan edo, berdina da, beste ibilgailu jasangarriekin, eta bueno, eta bertako jendiakin bai, langileek izaten dira normalen hemen guak. Ona. Eta, adibidez, prezio aldetikan antzeko ateatzea, o merkeo edo garestio ateatzea bizikletan ematen baizue? Prezio aldetikan, berez, momentuz, nola udaletxeetako proba pilotuak izaten dira, normalen, hasiera baten udaletxek subentzionatuta izaten dira. Gero ondoren, Azpeitiko kasun hain naiz, uste eta Azpeitiko kasun zehose ordaintzen dutela, baina prezioz antzeko izatea, ez da kompetitibidadea ez da galtzen, hori supermerkatu kate handien alderatuta, ez da desberdintasun handeri goten. Ona. Bueno, eta zuen sare sozialetan kuskusu eten ibili naiz, eta showroom bat ere bai badakazu, Hoi da, azkenengo salsan sartu geana izan da showroom bat irikitzia. Showrooma zer da, azkenen da denda deitu leike bai, edo erakusketa leku bat. Show da erakusteko, eta run gela, ez da? Erakusgela bat, ez da? Erakusgela bat, hori, esan da lehen esan dut, baina hori, Mundaizkaleko 12. zenbakian gaude, eta gehien bat hau izan da, eskaintzen dugun zerbitzuaren bilakaera bat. Zer guk triziklok eta lehen ahotikan, banaketa triziklok eta saldu egiten genitun. Ez dut esan, baina, fabrikantek ere izan ginen, banatze triziklon fabrikante ere bai izan ginen, baina, alde hori zail egiten zitza egun, bastante hori artesanala zan, gure, hilabetean igual bi fabrikatu genitzak maksimo, eta ezin ginen horrekin aurrera jarraitu, egin genuen atzan, bihurtu, distribuidorek beste marka desberdinena. Eta horren barrun, abenduk 12, iriki genuen hori, egian, showrooma edo erakusketa leku bat, jendiak kargo bike eta triziklo hauek probatzeko aukerakin. Horretaz gain, dakagu beste bizikleta plegable hoitako bat, ekarri zuna, ez da? Hori da, ekarri eten hoi, Brompton hauek, hoi dia marka ingles bat dia, eta berez munduko plegableik onena dira. Resistentiak ona, beti izan dia plegableak ematu ez diala resistentia, baina hauek indarra. Kasu honetan, hori, ezkea gure espezialidea gehiago da kargo bike eta bai pertsonak eta bai merkantziak emateko, azkenen, dazkagun produktuak dira, bai profesionalentzako, iturgin bat, marolari bat, gortako bere erramintak eamateko lekuetetik estea, furgoneta erabili beharrez, erabili oitako ibilgailu bat, eta gero aparte, umiak eta eramateko. Nik beti jartzen dut ejemplo modun. Hemen lau daude, ez da? Lau daude, bai. Venga, guain beste lau, gero patatantzako prestatuko ditu, bale? Azkenen, nik bi semeala dazkat, zarenan eskatak ego mutila, eta orduan, behaiek eskola eta edozin lekuta eramateko, egia da kasu honetan eskola mendiz dakate eta autobusa zerbitzua dakate, baina bestela, behenekin atoztenen triziklon, pozik guten dira. Behenentzako plan bat bezala da, ez da horre, eskatu egite dute. Eta orduan da, gauza bat, esateko, egia pasatzen dena da, hemen Euskal Herri mailan eta jendek ez dula ezautzen ibilgailu mota hauek, ze aukera dauden, eta jende esatu dute, ze garesti da, ondila da, etxean gorretzeko, eta guko esaten dugu, seguro bi kotxi dazkatzula etxen. Bakendu zak, Bakendu, probatu, eta horretik nahi dugu. Segurua aurreztuko, gasolina, eta gaina geho este crossfititea egon behar. Ez, Ra, hiru gauza batea, Pardon, jende asko esatu, que karo eta holako gauza, baina esaten dugu, kalkulatu lehizuzten zure seguru bat, mantenimendu bat kotxenak, edo kendu kotxe bat, ez pale bande batzu behar,
Eta gero oso aproposaitu, gero atzeko gurpillo horiek, eta hori karro bilakatzen dek, ez da? Hoi egiten dena plegatu, hoi egiten dena txiki gatzea. Eta gero karretia, bera guztiana ez du? Bai, noski. Hone balio du? Hau bideratuta dakau ja, oso ondo. Transporte intermodaleako, bai. Hau sartzetzu trenen, hoi hau zen lehikun sartzeko aukera. Ez dio, ezer raskatu, hori diteko. Hori, ben bakazu zea bada horratzen, eta hortik sartzea. Hemen askatu egiten duzu, hemen engantzatu egiten da. Osea, hemen buloi badaka osartu bezala egiten dana, no? Askatzen da bai, gero zidina gaizte duzu, hola. Eta azkenen, beste hori. Haure bai, jaso egiten da. Oie, que bai. Eta hoia. Ya está. Ona. Eta gurpilloiak zeraz, gaina hola emateaka, gaina. Oie, gurpilloiak bero beste formatu da. Hola emate. Eta gero kompra emateko aukera dakateo bai. Zakuba jartzen da horren, beste formatuan, hau iota, eta sakutxo bat bezala, eta erosketak egiteko. Hoi da. Hau da, aukera bat, kargo baiketan gut zentratuta da, baina bizikletak urbano dia, ez da mendia juteko eta holako. Baina lortzen dena da, hori, trenen sartzeko, edo kalen ascensorean edo zen lekuta juteko, komodo. Eta horiek showroomean ikusgarri daude, eta erabilgarri ere bai. Erabilgarri, probatzeko badare bai, osea, hor da, showrooman egia da, ez da hola, zan ez dutena, jende asko ez ditu ez da ezautzen ze aukera dauden kargo baik mundu hontan, eta orduan, kari beste zea. Irukin moldatuko gaitu, iru horiek txikitzen baitu nahikoa. Eta orduan, hor aukeran ere bona eman, leheko eta ben ezagutzera eman, ze aukera dauden, eta ze modelo eta tipo eta zetaneti dakago, dia presupuesto desberdinetako kargo baik eta segun bakoitza zertako bihar du, osan desuna bate laneako, beste umera amateko, o bakoitzak aproposagoa dia batentzako bestiatako. Modelo desberdina horre probatzeko, eta nahi duna, hoi probatu, ikusi, zemate zuri gobiatzen dizut, nahazunen... Eta erosi, eta bukatu erostu. Eroste bukatzen dago, baskozo, hori bai. Ondo. Bueno, hemen txea gaituk, Hoi askua labian dakao. Gero, barazkike bai, birrinduko ditugu gurin pixkatekin. Patatak aberaztako, hemen nahi da mosten harri baratzuria, hoiek garbituko ditugu, eta hemen, behitu nola murriztu zaigun. Ja, ospina, eta du batzuira bota. Lako deu pixka gehiago murrizten, eta hau da gero jaskoi botako diuna aberazteko, bale? Earki. Eta bitartean ningo deuna, beste reporter bat ikustea jungo beha. Ados? Azetra Nutrizio Zentrua jungo beha, eta bagoaz, beti bezala ikastea. Guantxe arte. Kaixo Joseba, andoni naiz, hemen gaude Usurbilen, Azeta Nutrizioan. Gaurkoan, prebiotiko, probiotiko eta osasunean duten eraginari buruz hitz egingo dugu. Hasteko, ondo azaldu behar da zer diren probiotiko eta prebiotikoak. Probiotikoak mikroorganismo aktiboak dira, hau da, bakteriak, lebadurak, onddoak, virusbak, eta prebiotikoak zuntz konkretu batzuk dira non gure gorputzak digeritu eta xurgatzen ez dituenak, eta hauek probiotiko horien elikagai bihurtzen direnak. Bi hauen kontsumoa oso garrantzitsua da, aipatu dudan bezala probiotikoak bakteriak izanik eta prebiotikoak beraien elikagaiak izanik, probiotikoak jan eta prebiotikoak ez bali dugu jaten, ez ditugu elikatuko eta probiotiko edo bakterio horiek hiltzen joango lirateke. Edo alderantziz, prebiotikoak jaten bali ditugu, baina ez bali ditugu mikroorganismo, bakteria, lebadura, ongo berriak sartzen gure gorputzera, gure estetako floraren egoera ere okertzen joan daiteke. Horregatik, garrantzitsua da bien kontsumo egoki bat izatea. Probiotikoak elikagai desberdintan bila ditzazkegu, baina batik bat kefirrean, jogurtetan, txukruta azta fermentatu bada, edo beste elikagai batzuk badaude miso, tempe, baino ez ditugunak hemen. Adibide moduan, hemen konbutxa dugu, edari hau bakteriez osatuta dagoen edari bada, eta bertan fermentazioa gertatzen da. Horregatik, oain, ireki egingo dugu entzun dezazuen bakteria horiek fermentatzen duten garaian, sortzen duten gas natural hori ezagutzeko. Entzun dezu ezta? Hau da fermentazioa, mikroorganismoa behaiek egiten dutena. Ikus ezazuen. Kefirra eta jogurraren kasuan, hauek baita ere prebiotikoak dira fermento laktoak izaten dituztelako,
Eta hemen txukruterain kasuan, barazkiak dira, kasu honetan dugu azta morea, hau salmueran jarriz eta denborarekin fermentatuz probiotikoa lortuko genuke. Prebiotikoak, probiotikoan elikagaiak izanik, elikagai desberdintan bilatzen ditugu, alde batetik frutetan sagarra izango genuke, barazketan brokolia, esparragoak, baratxuria edo tipula ere bai, zerealetan ogia, orea marekin egindako ogia, azietan ere izango genituzke prebiotiko horiek eta lekaletan baita ere, kasu honetan lenteja ditugu. Probiotiko eta prebiotiko hauek oso garrantzitsua dira kontsumitzea gure estetako floraren osasuna bermatzeko. Flora honek gure osasunean hainbat funtzio betetzen baititu. Funtzio hauek adibidez, mantenugaien digestio eta xurgapenean laguntzen digute, gure sistema immunologikoa edo defentsak areagotzen laguntzen digute, gaixotasunen prebentzioan ere bai, edo vitamina konkretu batzuk sortzen ere laguntzen digute. Bueno, espero dut prebiotiko eta probiotikoen desberdintasuna argi geratu izana, eta beste zerbait jakin nahiko bazenuen, hemen izango gara Azta Nutrizioan Urruna. Agur! Hau Pandoni eta mi esker ire aholkuengatik eta idakien dana guri erakustegatik. Egia esan, probiotiko eta prebiotiko eta hori danak orekatu behar ditugu, lixerik eta honak eukit, eta fini biltzeko, txerrenduan, ez alda ala, Bueno, gurean jarraitzeko, hemen behituz ja, batzut ja, ze murriztuta dakaun piperminakin eta baitale ospina eta salda konzentratua, eta hemen bestalde baratzuria dakau, goxatzen jarriko eta olio pixkatekin, bertan perretxiko salteatu, eta gero honea botako ditugu patatak, gainuntzeko belarrakin, eta piperrautzakin. Eta bestalde, hemen inbiarduna birrindu, beitu. Hoi birrintzeko harri, beitu, esan behar nizun potontzi baten saltzeko luzia, baina igual ez da ondo sartuko, igual hemen hobeto, no? Honea sartu, mingaina batekin bertara bota dena, burina ere bai, eta dena ondo birrindu, eta nik uste ez dara iragatzi behar, zeatikan pepita, gasala, danak endu jo, garbi geldituko da. Vale? Hemen alita kabernola dio joazten. Arra musika, zeituan atako izuet, lasai honor, beste pixkat, guantxe arte. Bueno, hemen ingo eudeuna da, honire energia eman, eta perretxiko salteatzen hasiko naiz, baratzuriak kolore pixkat hartzen du nian. Ondo. Bueno, esan dezuen bezala dakazuen showroom hortan, bertara jendea juten da bizikletak probatzean, ezta? Bizikletak probatzeko. Zeo zeuki behar da, zeo eskatu behar da, nola iten da proba horiek, zatik, otenei hautzi behar da gutxienez, o dejen bizikletak ineskuteko, o nola iten dezu historia? Bueno, momentuz, historia poliki dijo, hori esan dezuet, hori hola da. Zoze berrilla da, ezta? Jendek ezagutu inbar ditu, baina normalen, esan ezun bezala, normalen horretortzen dira de showroomea gure hor mundaitzen dakagun lokalea, eta egiten dena da, igual denei bat eskatu, zeo zer, eta aukera dauko, probatzeko bertan daren hor modelo eta marka desberdinak, gehien enkajatzen dionak ikusteko, eta gero, egitute probatu, bai umeak eamateko, edo behaiek bertan heldu bakarriko nahi dunak, eta gero, hortikan aurrera, baina da, eskatzen dutenak, batzuk, hernaniko mutil batek eskatuzun, egon zanpare bat aste kargo bai batekin probatzen, gero beste bat probatu zuen, da azkenen erabakizun. Aste bete da dana kasua eramatea zurekin? Aste bete bat emateko aukera badago, probatzeko. Vale. Brontonen kasuan hoiez, esaten dira... Zenbat egunetatik aurrea ja erosin behar da bai, bi aste eramaten baitu. Ez dugu jarri moen duzu. Hauain bi aste bat, gero bi aste bestia, amortizatuko behar, normalen, probatzeko, ondo probatzeko, zen nahi deguna da, ez hautzia. Eta jendia guztua gelditziak erosten dunak, jode, besti hartu bihar nun, aura bihar nun, ez da? Oida. Garestiak dira bizikleta hauek? Garestiak, bakoitzak hori erabakitzen du. Egon modian modelo eta marka desberdina da, batzuk premium gehiagoak, beste batzuk ekonomikoak, adibidez, kasu honetan, Brompton kasu honen kasuan, mekanikua da, eta prezioa, 1.750 uste diala, gero elektriko dira, modelo beste batzuk, elektrikoak 3.000, eta gero kargo baikak, dauzkagunak, guk showroomen dauzkagune kargo baikak, 3.000-tik aurrera izaten dira. Eta danak elektriko dira. Bai zamak, karga emateko. Zeman mota bizikleta dazkazue bertan guantxe showroonia? Marka desberdina dira, marka alemana, Reisen Müller dakagu, gero Monty, hemengo adianak, Christiania Bikes, oiek triziklok,
Van Ram, diala triziklo batzuk, marka holandez bat da, gehiago diversitate funtzionala edo mugikortasune arazo dauzkaten antzako pertsonentzako, edo zilar baldin badaude, egitutuzte triziklo adaptatu batzuk, arazoia dauzkaten pertsonentzako edo gaztentzako. Gero, modelo desberdinak, Kristiania baik, Batxeran bicycle, sumiak eramateko... Eta bizilta hori danakan ikusgarri daude, Ikusgarri daude eta probatzeko. Zen bat, nahi duguna da, hori, jendia probatzia. Goxatzia, probatzia, eta... Ikustia ze aukera da, bizimodua pixat aldatzia gaina, ez da? Pixkat ohitura horiek esan desun bezala, jendea hainbeste lotza ematen diola, triziklon ibili, eta besta... Bai, sartu barruan da zula zai, entzute zaigu, eman birringailu baila zai. Altza eta sartu, vale? Bai, nahi eguna da, hori, izatea aukera jendiantzako ezautzeko, lehenik eta baina ezagutu. Ze komentatu dizuen lehen, hemen Donostin, Donostikoa naiz, eta Donostin, orain dela urte batzuk, identifikatu genitun 15 cargo bike zirela hemen Donosti osoan. Bai profesionalen eta partikularen artean. Gaur egun, sartu dira beste marka batzuk horre deporte denda handi batzuk martxan, eta ikusten da, movimendu gehiago daola cargo bike hauekin, baina ez esango dugu, ez dira eunera iristen Donosti baten, ni por el forro. Eta zu guzten dezu, beste herrialdetatik adibidez Holanda jutezea, edo Frantzine bai beste herri batuta, hiriburuta, eta ikusten dira askoz gehiago, ez da? Hemendikan bi orduta Burdeoseko bezalako Frantziako hiriburu baten, hor ja, kaletikan normalizatuta dago cargo bike edo triziklo hauen erabilera. Eta hemen ikusten zaituzte orain dikan, arraro moduan, begiradak juten diazu gana, eta hori aldatzen den. Bai, segia esan, lotza ez dauki jakiteko ze katxarro eman da, zu ondo balin bazado, merke ateatzen bada, gaina sosteniblia balin bada, zea jola bestia ez ezategoen da, zen noa behira da biltzan, ez da? Esan izan, umiak trizikon dikoaztenen, poz-poz dikoazten, eta behaiek eskatzen diate eamateko. Hor ikusten da, bai, hor jendia egoten da igual batzuk, Camino Santiago egiten eta olako lekutan da, jende karro eramaten dura atzian batzutan igual txakurra eramateko atzian, edo ez dakit, edo maletak, edo umen bate, bai, ikusten da. Eta bidaia luziak egiten. Olako kebazko eso. Olako, dia kargo baik, Bromptonak aparte, eta gero aksesoriok, kaskok, oitako atzian eramateko silla horieke badaria, eta, kandatuke bai, eta, olako... Aksesoriok biziketan aparte, badazka hue bai. Ze ona. Oiek ez dira probatzeko, kaskua probatzeko. Ze garrantzitsuan, esan ez aksesori hori eta kaskoanak, eta nola bintzait, oitu behar danok, Zarautzan bezatola ikustat, eta Donosti nola ikustat, kaskoakin ibiltzen biziletan, ez da? Eta golpe txar bat, betiako da, Garrantzitsua da. Kaskua dia, obligatorio da, 16 urte arte. Gero, ez da obligatorio, baina mai gomendagarria. Dudi gabe. Eta gero bizikletan ibiltzen gehanen, jakin behar da, adibidez, boda bateaz gira traje baino jungo, ez da? Gero neopreno batekin. Orduan, bizikletan eurilla egiten baldin badu. Aproposa, ez da? Bizikletako, euritako erropa auki, baina ez izatia eskusa bat bizikleta ez erabiltzeko eurilla egiten duena. Euskal Herrin euri gutxi egiten du. Bai, bat ez da, bila betian behin. Horretikan, eta orduan, ikasi behar dugu. Euriakin bizitzen, dudi gabe. Bueno, earra patatak indizkiunak hemen. Niam! Earra konpota eta earra alitak. Inberdi honadek plateraratu. Bueno, a ver, haue kanpora, hoi horrea, zuak itxalita, eta manijua plateran bila. Bueno, a ver, razio txoa jartzeko, ingo deuna da, alita batzuk. Bueno, a ver, zeo gehiago nahi aldeken harri esan jendia animatzeko, bai, a ver, gainea ze gauza eharra dan da zeatika. Esan dezu, baina errepikatu. Bueno, una da, hori, lehenengo eta Donostiko mugikortasuna aldatu, jasangarriagoa izatea, bizikletan ibiltzea animatu, osasuntxua da, ondo pasatzezu, airiak emate dizu bizikletan zoazenen, lekuta asko azkarra iristen zea, ez tezu semaforoik abantau behar, ez tezu kotxeko itako jende txoroik abantatu bozinazok eta hola, eta gaina ondo pasatzea. Eta gomidatzen dizu, nahi dute nahi, jutea Mundaiz kalean dakagun showroomea. Probatu eta ezautu, eta albada erosi. Eta albada erosi, bai, hoi da. Gillo ekartzeko, eta berri gillo ekartzeko, eta tano goxatzen jarraitzeko. Bueno, hemen patata holaxe jarriko ditu, patata perretxikokin hola xe, ni usten denaiko, razio bat entzako.
eta bestalde ingo deuna da, hemendik anauken du, eta baita ere, konpota pixator albuan, eta indio, Arri, Zuazo jauna, azteko eta behin, mi esker etortzeagatikan, Zuei, gonbidatzea. mi esker olako ekimenak gure hiriburu herritan da zabaltzeagatikan, eta guain, gudanon esku dago, giota gehiago biltze babea biziletan, giota sanu egongo bea, eta gure inguruguneare sanu egongoa. Eskerrik asko horre oteatikan, eta hiri eskerrik asko etortzeatikan. Agur lagunak. Arte. Eraki jarri bergea guain.